Kaixo, hemen nago berriz, Mikel Oñarin naiz. Forrest Gumpen lehenguzu Euskalduna, petoa. Korrika aitzine daie eta nere erronka ere korrikarekin bat. Bilboraino lasterka ailegatzeko erronka. Dakizuenez, bideoak zintzilikatzeko garaian gibelatua nabile, baino nik tropelean segitzen dute. Gaur, laun batekoaz solastuko. Natzaizue, barkatu, Laun batean, Gipuzkoan barna, ibili ginen goizez. Gustora, Jende pile bat elkartu zen korrikara, eta bezperako ilusio berarekin segitzen dugu. Gainera, laun bat atxaldean, berriz ere, nire eskualdean barna ibili ginen korrika, eta arras kontenta gustora, Aurpegi ezagunez inguratua ibili ginen. Endarrazatik sartu eta bortzietan barna hainbat orduz ibili ginen. Ze jendetza, ze gogoak, ze kemena. Bixi ibili ginen, eta momentu batzutan nekia gailenduko zitzaidala uste da nuen ere. Jendearen animoak eta euskaldunen gogoek bizi berritu ninduten. Euskaldegiko kideak, etxeratekoak, lantegi desberdinetakoak, aurgazte eta helduek, denek parte hartzuten, Nola gustatzen zaion jendeai korrikan parte hartzea, ze polite. Momentu hunkigarriek ere bizi izan gintuen. Minbiziaren kontrako borrokalariak ere batu ziren korrikara. Oken inderra. Korrika lasterketa luze eta gogorra da. Are gogorragoa da eta luzeagoa euren borroka lasterkaldia. Haunitz ikasi nuen euren ondoan, euren indarrarekin. Lesaka, igantzi, beran, jende pile bat haitu zen korrika, Etxalar eta aranztarrak ere bertan ibili ziren, Igual noizbait, euren herritik ere pastiko da korrika, Gogotsu daude. Jo, Ibardinetik Lapurdire pastu ginen gero eta bertan gauez haitu ginen lasterka. Zeinen ederra, maldan goiti, maldan beiti, zelaiean, denak korrika. Laumata ere polite izan zen, Gero eta gutiago falta da. Eta jada pena pixket badut, Hau ere akituko delako, baina bueno, haupa, venga, animo, hemen, gaude, Euskararen alde, segi ezagun korrika. Mikel Oñarin naiz, Forrest Gumpen lehenguzu Euskalduna. Euskaldun, petoa, haupa korrika!